bai, bai, sentitzen dugu, gabonak ez baditu gustoko, solstizio marikatu hau ere, bueno, ospatu dezakezu, edo bestela jardiretea, zuk ikusi. Oso ongi, ona gatoz, Mari Domingiri buruz hitz egiteko asmoarekin. Mari Domingi nor de Montre da, zer egiten du, zergatik ez da gertzen egon beharko litzateken beste gabonetan, ez dugu lertzen. Zergatik ez dago kabalgatan, zergatik ez dago ikastola guztietan, zer gertatzen da gure bizitzarekin. Gaur saiatuko gara ikertzen, gu ikertzaileak garelako, ikertzaile amateurrak. Agian, zuk uste duzu, emakume gehiagi daudela leku guztietan eta ja kokoteren ez daude. Orduan bideo hau, evidentemente, ez da zuretzat. Edo bai! Dana da asmakizuna. Dana da asmakizuna. Olentxero, asmakizuna. Mari Domingi, asmakizuna. A ber, noraino den asmakizuna bata bestearekin ere eske ez datoz bat, ez datoz bat. Olentxero nola dago jantxita. Olentxero da ikaskina 19. mendekoa. Eta horrela doa jantxita. Eta Mari Domingi, ze, diruduna kara, eh? Aberatxak ginen, hau, ikutu hau, eh? Ikutu. Hau, ez da kasualitatea, hau da, eskonduta garelako, gaudelako geure buruarekin, ze asko maite dugu geure burua. All the single ladies. Eta ez dugu besterik behar, orduan gu gau eskonduta geure buruarekin. 16, 17 garren mendekoak, janskera hau, guztia, ez, noski, baina, garai horretakoa da, nola liteke posible bata bestearekin egotea, pues ez. Hau den zer gertatu zen, etorri zen kristautasuna eta asmatu zuen lehen zera zen paganismoa kanporatu zuen eta esan zuen, bale, pues asmatuko dugu hau, nortzu gizonek, gizonek asmatu zuten, bale? Eta gu geuk zer egingo dugu, gauza bera. Mari Domingi petoa. Bueno. Nik badaukat ideia bat, ia gustatzen zaizuen nire Mari Domingiren historioa. Ziur baietz. Horrela hasi zen, Mari Dominga 17. mendean bizi zen, eta oso aberatsa zen, eta jakinduri asko zeukan. Apur bat zorgina ere bat zen. Zer gertatu zen, ba, bere tejemanejeekin eta zorgingeriekin, ba, bihurtu zen ente metafiziko baten. Eta Mari, gure Mari, Amalurren laguna egin zen. Mari, ke, ez nire laguna, jaja, hor mendeak eta mendeak orduan ikusi zuen Olentzero. Hor goitik. Ui, Olentzero, zer da, Bilbao? Opariak ematen! Printzipio zidila ondo dago, baina ikusten zuen Mari Domingik Olentzero apur bat ganorabakoa zela. Eta ikusten zuen Mari Domingi urteak eta urteak pasatzen, abenduak 23 eta oraindik ez duzu bukatu! Ume guztien, gutunak irakurtzen, baina mesedez! Mesedez orduan esan zuen Mari Domingi. Mari, pentsatu dut, agian jaitsiko naizela eta lagunduko dio dela. Ez jaitsi, mujer, ez jaitsi! Berak egin dezala! Ah, baina ez duzu ikusten, ez que horrela ume guztiak geratuko dira erdipurdika. Inork ez dizu eskertuko, ikusiko duzu. Egin zuen, jeitzi zen, esan zuen Olentzero hori, kita, que no sabes. Kita, koño, kita! Kita, hombre, kita nahi. Eta orduan hasi zen, eta urteak, eta mendeak, eta horre biltzen zen. Zer gertatu zen, ba, jende guztiak Olentzeroa ezagutzen zuela. Eta Mari Domingi ez? What? Mari Domingi beti bezala lan ikustezina egiten. Hau aldatu behar da bai edo bai. Ordua zegertatu zen, egun baten Mari Domingi hor zegoela, ja, apur bat garbitzen, paper zatitzoak, oparienak, eta entzun zuen, irratian. Mari Domingi bai, Olentzeroaren bikotea. Olentzeroaren bikotea! Baina bia! Olentzeroaren bikotea! Huezkara! Olentzeroren bikotea! Eta falta zena, ja, ezta? Osea, falta zena. Ez bakarrik zuk eramaten duzula. Etorri nigana, etorri zer da. Eramaten duzu, fama guztia, eta gainera lijatzen behar dut, entzun behar duzure bikotea naizela, hombre, por favor, da kasu lusaiarekin beti hor, dale, que te pego el vino, ez dut nahi. Orduan, esan zuen beha jaitsiko naiz, hasi zen jeisten, kabalgatetara, eta eskoletara, eta... Zarago guztietara, zetan egon behar zara jendeak zu ikusteko, beste ez zara existitzen. Inor, ez zara ikusteko, zerre! Azerre gaude!
Berari kirol bat gustatzen zitzaio, nago zuen egotea. Berak nahiagoko luke emakumeen eskupilota ikusten egon bere etxean, sofan, eserita, eta asto baten gainean, Mari Domingik ez du nahi egon. Hombre, por favor! Behar dira, hombre, por favor! Belarra jaten libre eta aske! Orduan, zer egingo dugu guk? Gabon kanta! Guk egingo dugu, izango da, gabon kanta bat sortu. Ia ba. Mari Domingi eta Olentzerorekin bizilagurak dira eta ez bikotea hau argi izan ikusterakoan. Mari, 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 Mari Domingi. Mari, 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 Mari Domingi. Mari, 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 Mari Domingi. Gorazu! 16. Mendeko emakumeak eta 19. Gentilak ez dukete aztorik gaizki tratatu behar ta txirrindulan banako pariak. Mari, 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 Mari Domingi. Mari, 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 Mari Domingi. Mari, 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 Mari Domingi. Gorazu! Hiru errege nagoak pretendentak dira Mari Domingi da gure tronista. Irudiez oso pozik, David Nestarik jate magartiaz, maite nengo omen da. Mari, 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 Domingi. Lagunekin farra, beti! Mari, Domingi, Mari, Domingi, Mari, Domingi. Baina gogoratu, zuk emakumeak edoron ikusten baitu, eta kokoteren jo bazaude, bideo hau ez da zuretzat. ¡Elo bai! ¡Gora Mari Domingi! ¡Gora! ¡Gora! ¡Mari Domingi! ¡Mari Domingi! ¿Mira digo audio bat? Packers, Packers, talking the sad curse, yeah. ¡Uy, uy, ay, ama! ¡Hombre! ¡Zelan! Bueno, kaixo, zelan, ni Mari Domingi naiz. Mari Domingi autentikoa, eh? Da, bueno, esan behar dizuet lehenengo eta behin, eskerrik asko nire historioa kontatzeagatik. Habe, ni Olentzeroren emakumea ez naiz. Ze, kokoteraino nago, ja. Ose, kokoteraino nago, vale? Baina, bueno, gauzatxo bat esan behar dizuet. Abestu duzuen kanta hori, a ber, ondo dago, baina faltatzen zaio flow. Zaki, un poquito de swing, un poquito de, eh? Onda. Gozadera, pizkatxo bat, faltatzen zaio, eta nik proposamen bat egin nahi dizuet. Entzun nahi duzue? Bueno, egingo dugu prueba bat. Bale, a ber, lehenengo berotu egin behar dut pizkatxo bat ahotsa, bale? A ber. Ya, ya estoy. A ver. Honela digo a bestiak. 1, 2, 1, 2, 3. Ez dakizu pasatzen den azken aldi ontan, Mari Domingi talentzerorekin. Bizilagunak dira eta ez bikotea, hau argi izan aurkezterakoan. Mari, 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 Mari Domingi. Mari, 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 Mari Domingi. Mari, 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 Mari Domingi. Everybody! Baira, pipi, da-ti-ti-ti. Pipi, da-ta-taum. Do-si-ti-dum, do-ti-pa-ti-ta-taum. Do-do-dum, do-do-dum, do-do-do-si-ta-da-ba-dee. Do-ta-ma-di, Domingi. Ooh! Ooh! Everybody! Mamari, mari, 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 Domingi. Mamari, mari, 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 Domingi. Mari, Domingi, yeah, all right. Musu bat zuretzat ere, Mari Domingi. Serio? Mari Domingi da, bai, bai. Si,
Ah, bueno, pues musu bat, Mari Domingi, zure txako. Pa! Mari Domingi!